Bideotutorial honetan erantzunak automatikoki bidaltzea ikasiko dugu. Lehenengo ezarpenetara sartu eta beraino joango gara. Hemen erantzun automatikoa aktibatu eta nahi badugu noiz hasi eta noiz bukatzen den jarri aldugu. Gaia jarri alduzue, adibidez oporrak, nire kasuan proba jarri dut, eta hemen zer erantzutea nahi duzu. Nire kasuan oporretan nago, itzultzen naizenean ahalik eta arinen pertsonalki erantzungo dizuet jarri dut. Behan ikusten duzun moduan nori erantzuteko ere jarri alduzu. Kontaktuetako jendeari soilik edo Juan Orrigoitia institutua. Gero, aldaketa gorde eta horrela izango zen.